Orain esperientzien atalari ekingo diogu. Teknologia arloko irakaslea eta ikastolako ikate teknikaria. Beraiek aurkeztuko dizkiguten esperientzia, Future Classroom Toolkit, etorkizuna errealitatea bihurtua da. Edu zuenean. Bueno, eguardion danoi, aurkezleak esan bezala Elgoibar ikastolatik gatoz, eta pixka bat aurkezpen bat ingo duen Elgoibar ikastolari buruz. Gaur egun 1000 ikasle inguruz osatutako ikastola bat gara, eta ikastolen elkarteko parte de gara. Profesional eta familiez osatutako kooperatiba gara, eta historian zehar, azken 15 urteetan, ba, ikaten inguruan, bilakaera edo lan nabari egin dugunez. Ba, lehenengo atal honetan, azaltzen zaituko gero naiz, ni, 15 urte hauetan egin dugun edo burutu ditugun proiektu ezberdinak. Jarraian, Miren Arratek Google Appsekin eta Bruselaseko bidearekin izan duen esperientzia kontatuko du, eta azkenik neu berriro ere, ba, Eki Digitalaren inguruan, azken hiru lau urteetan ikastolak izan duen esperientzia azalduko dizuet. Bueno, esan bezala, atzera begira botata, 2001 urtean, ikaten ezarpena etorri zen Elgoibar ikastolan, eta ikastola pilotu bezala hasi zen. Zare sistema ezartzen da, eta zerbitzariak hartzen dira intraneta eta posta kudeatzeko. Momentu horretan, ordura arte zeuden bi figura berri sortu ziren, ikate dinamizatzailea eta ikate teknikaria. Baita ere, eta ikastolen elkarteko ikate saiarekin koordinatuz, ba, ikate plan bat egiten da, aurrera begira, ba, ikaten inguruan pausoak edo buruak definitzeko. Ezarpen honekin batera, erabaki garrantzitsu bat hartu zen momentu horretan, dokumentazio guztia, bai akademikoa, orokorra eta prozesuen ingurukoa, digitalki egitea izan zen. Urten poderioz, erabaki honek erakutsi digu, edo eman digu artxibategi edo historial potente bat digitalki editatzeko edo atzipena izateko aukerarekin. Honekin lotuta baita ere, urte horretatik aurrera, 2002 urtetik aurrera, ikastolak helburua jarri zuen ikasgela bakoitzeko ordenaioa jartzekoa. Orduan, inbertsio desberdinak egin ziren, eta helburu hori ere bete zen. 2008-2009 ikasturtean, berri hori ikastola pilotu bezala, ikasiz proiektuan sartzen gara, ikastolen elkartaren laguntzarekin. Azkenean ikasiz proiektuaren bitartez, klasean emandako materialak eta ezagutzak, errepasatu eta memorizatzeko web aplikazioa da, eta urte horretan hasi ginen. Urte horretan bertan, proiektu honekin hasi ginenean, ikastolak eraman gari desberdinak erosi zituen, eta baita ere armairuak hauek mugitzeko eta karga sistema bat ezartzeko. 2009-2010 ikasturtetik aurrera, Eusko Jaurlaritzaren bitartez, Eskola 2.0ko programa iritsi zen, eta honekin ba, ikastolara dispositibo gehiago iristeko aukera. Eta ondorioz, ba, ikasle gehiagok ikateak lantzeko eta teknologia lantzeko aukera izan zuten. 2010-2011 ikasturtean, Google Appsak ezarri genituen, eta gehien bat hasiera batean kalendarrekin hasi ginen lanean, bertan ikastola barneko egutegia finkatuz eta publikoa eginez baita ere gurasoentzat beste egutegi publiko bat. Barneko egutegi bat ere jarri genuen, baliabideen eskaera deitzen geniena, honekin ba, erosein langilek ikastolako baliabideak eskatzeko eta kudeatzeko aukera zuelarik. 2011 urtean virtualizazio sistema bat jarri genuen, bertan bueno, zerbitzari guztia virtualizatu ziren eta maigain virtualak ere jarri ziren. Honekin ikastola guztiko ordenaioetatikan erabiltzaile bakoitza edo profesional bakoitza bere erabiltzaile izena eta pasahitza erabilita zerbitzarien zegoen sistemare gehi bat kargatzen zion eta bere karpeta jakin batzuekin eta bere aplikazio desberdinekin. Virtualizazio sistema hau jarri genuen gehien bat lizentzien kostuak txikitzeko Linux distribuzio erabiliz eta zerbitzuen eskuragarritasuna handitzeko asmoz. Baita ere segurtasuna handitzeko, ba, VLAN desberdinak jarri genituen eta switchak ere berritu genituen.
Amairu amalau ikasturtean, eta 2008 urtean sinatu zen Euskal Herriko Ikastolen Elkartearekin eta Ikaselkar Argitaletxearekin adostutako hitzarmena. Bertan, hitzarmen honetan, ondorengo 3-4 urtetarako Euskal Kurrikulumaren oinarritutako kompetentzien lanketa garatzeko ekin materiala esperimentatuz sinatu zen, baina era digital batetan. 2013 urtean, Elgoibar Ikastola 6 irakasgaiekin digitalki sartu zen, proiektu berri honetan. 2014 urtean, eta amaitzeko, IKT ziurtagiria lortu genuen, mailarik altuena, aurreratuena. Ikusten dezuten bezala, urte askotan proiektu ezberdinak izan ditugu, eta saiatu naiz aurkezpen honetan, era garbi batean azaltzen proiektu nagusienak. Proiektu hauek aukera eman digute beste zenbait esperientzi bizitzeko, eta tartean Google-ekin lotuta Miren Arrate bizi izan duena azken urte terdian Brusela zen. Orduan jarraian Miren Arratek bere esperientzia kontatuko du. Bueno, eguardian, ez dakit entzuten da. Bai? Entzuten da? Bai? Ez. Bai? Bai? Bai, bai, bai. Bueno, koldo que zandaban bezala. Lez nahi zango bat petza parakin. Binda, ez? Bai, entzuten da. Bai, bueno, koldo komentau da bezala, eki digitalakin hasi ginean dela kurso batzuk, eta aukeratu genitxuan dispositibuak, Chromebookak izan zian ez, xien honi esker, egon ginean gonbidatuta Bruselasen burutu zen esperientzia batetara. Ikastolen elkartiakin batera, egon ginean Bruselasera, bertan bi egon aldin genitxuan, lenguan planteo genitxuan esperientzia pilotuan, landuko genitxuan arloak eta gero bigarrenian ebolatzeko. Orduan Googleek eta CRK European Schoolneti eskatu ziguen Chromebooken erabilpena eta Chromebook aplikazio desberdinak geletara zabaltzeko aukera edo esperimentatzeko aukera. Orduan 6 ikastetxe egon ginean bertan, bi Holandakoak, 3 Inglaterrakoak eta gu. Esperientzia esan edo bezala Bruselasen garatu zen, bi egun aldi desberdinetan. Lehenengo gauzetako bat ingenduan esan, heldutasun digitala baloratzeko aukera ematen ziguten. Bai, beraiek horrialde bat dauka, European Schoolnetek horrialde bat dauka, eta horrialde horretan dago aukera, 5 atal desberdinetan, hau da ikasleen ikuspuntutik, irakasleen alderdia, ikasketa eta ebaluazioa, eskolaren kapazitatea geletan berrikuntza sartzeko, eta tresna eta errekurtsoak aztertzeko bakoitza heldutasun digitalari buruzen mailatan egongo litzateken. Orduan, galdetegi bat pasatzen duzu, eta galdetegi horren erantzunekin automatikoki generatzen dizu PDF dokumento bat, non adierazten dizun, ze mailatan zauden, eta maila zigotzeko ze aukera desberdin, edo ze hobekuntza, edo beraiek nola ikustu duten, edo ze planteamentu itxeko aukera daukaten. Horren ondorioz, urrengo pausua izan zen, ikastetxe bakoitzak ikusitxa gero, ze heldutasun digitala, ze maila desberdinetan gauden, ze eszenario planteatze zaban ikastoletan aplikatzeko. Orduan guk aukeratu genitxuan, bi eszenario desberdin, bat izango litzateke classroomaren erabilpena, hau da edapena, eta planteatu genuen 5. mailatikan gora, 5-6 eta DBH osuan implementatzia, eta gero, bueno, pixka bat LH-era aplikazio desberdinak martxan jartzea. DBH-en eki digitala zaukaunez, nola ordenagailuen erabilpena oso zabalduta zauan, baina LH-en gutxia orduan erabaki genuen beste eszenario bat izango zala LH-era pasatzia. Orduan, ikastoletan, eskoletan, bolto ginean, ikusteko ze lan eta ze progreso edo ze materialekin funtzionatzen eginean, eskatu ziguten Bruselasetik bakutzak blog bat sortzeko, Chromebook Pilot and Professional Development impatzen dan hori, orduan ikastolako web horrian bertan dao publikua. Eta baitxe ere sortu genduan Google Plus talde bat, nun guk ikastetxe bakoitza zeukan zalantza, kezkak, arazoak, Google Plus talde horretan planteatzen genituen.
Orduan, aplikazio hoien ondorioz, gero beste aukera bat izan zen, aplikazio desberdinak erakutsi ziguten, orda beraien orrialdea da, orrialde hori Googleena da, orduan bertan daukazuz aplikazio mordo bat beraien tutorialekin eta nola ebili edo nola ikusten dian. Orduan hori edanak ikusi eta batzuk aztertu ondoren, junginan eskastetxietan, guk adibidez ingenduan zerrendatxo bat osatu, zuzendaritza eta irakasle batzuen laguntzarekin, osatu genduan zerrendatxo bat, eta zerrenda hori zertarako baliozaban edo nun ikusten genduan aplikatzeko posible zela hartuta, irakaslego guztiekin bildu ginen, bi bilerein genitxun, bat LH-ekin eta bestia DBH-ekoekin. Eta pixka bat, esan gidatu genuen, undikan ora junleiken material bakoitza edo aplikazio bakoitza erabiltzen. Guk egizia zan geixen erabiltzen ditugunak Sandia Classroom, Screencastify, Kahoot eta histori bed ze ekik berak bultzatzen dio ba, LuciChat, GeoGebra, LuciPress eta hoi edanak erabiltzera. Orduan, hoiek nola sistematizat, nahiko sistematizatuta zauden berri batzuk aukera genitxuan eta berri egin artean lau hauek ekarri ditut, ba igual niretzako gehien erabiltzen, edo ni gehien erabiltzen dutenak dialako. Klasuma buruz gero dago, baina bueno, Kahoota da lehengo. Aipatu da hemen Kahoota, gustu dela tresna oso erabilgarria. Hiru aukera ematen ditu, galdetegiak osatzeko, eztabaida sortzeko edo eta inkestak itzeko. Gu gehien erabiltzen duena da normales galdetegi sistema. LH-en erabiltzen debe matematikasako buruzko kalkulua lantzeko. Orduan galdetegia sortzen duzu eta lehiaketa bidez ikasle bakoitza joten da galderak erantzuten. Pantailan agertzen da, pantailan nagusian agertzen da galdera eta ikasleak beraien pantailan dauke lau kolore bakarrikan. Eta orduan kolore bat erantzun zuzena kolorea markatzen debe eta aipatzen dugu ze puntotan dauden, ze puntuazio daukaten eta bat. Baina neri igual ingleseko irakasle bezala gehien gustatzen da ikasle bakoitzak bere kontua sortzen du eta berak sortzeko aukera dauka galdetegiak. Orduan horrek beste reflexio puntu bat eskatzen dio. Hau da, galderak eskate erantzuterakoan reflexio simple bada, gotzu galderak sortu bia baldin badozu, hizkuntza hori pixka gehiago menderatu biozu eta aukera hori sortzen dugu eta gustora itzen dugu. Seigarren mailan ja hiru lau bat Kahoot indebe ikasliak eta oso gustora eta oso pozik. Orduan tresna bezala uste dut oso interesgarria dela. Daude publikoak eta ingleserako adibidez publiko pila bat daude, Kahoot asko daude publikoak, baina zuk sortzeko aukera ere ematen deu. Screencastify horrengoa. Screencastify nik batez ere erabili izan dut ingleseko ahozko ekoizpena grabatzeko. Aukera ematen diue, bertako pantaila grabatzeko, zure ahotsa bakarrikan, zure bideoa eta hotxea, aukera desberdina dauzka. Eta hori erraxena da, drivera zuzenean, automatikoki bere drivean gordetzen dizkio, inditxuan grabazio guztiak. Oduan, bakarrikan ikasleak inbia deu, start botoiari eman, amaitzen danean end, eta automatikoki drivean geldioko rabotoa gelitzako gordeta drivean. Orduan, ikasleentzako oso horretzea erabiltzeko eta gustora erabiltzen debena. Klasun ba, ez nua aipatzen zuztu gaur guz guztian aipatu izan dela. Bakarrikan gauzatxe bat komentatzia aipatu izan da lan arrasteko, draifa hobeto kontrolatzeko. Niretzako ingleseko irakasle bezala ematen daban aukera da, ikasle bakoitzari, hau da, taldeketa hain erretza itzen dizu, talde virtualak izan da, ematen dizu aukera lehenengo mailako ikasle bat, bigarren mailako ikasle bat, eta hirugarren mailako ikasle bat juntau, eta hirurekin talde bat osatu orduan, beraiei zuzenki, bere mailako materiala eta ariketak eskaintzeko aukera ematen deu. Bai, bekaldetikan edo refortzua biadeben ikasleak kontutan hartuta, eta baitxa goikaldetikan daukagun ikasleak ingleseko irakasle bezala estandarretikan kanpora, bai gora eta bera daukau jende asko. Orduan, jende horri erabatera bestera aparteko lan bat, bialdu biadion bakoitzean, gela baten gelitze gara oso estankauta. Orduan, klasunak ematen diu, aukera bai ikasle bakar batekin, hiru ikaslekin o bostekin itxeko. Taldiak orduan horrek beste biziak pasau zeustu eta ipatu dianak diala kalifikazioa eta bestia. Eta beste programa bat, estensio bat asko guztau jakuna da histori bat izkuntzetarako. Hortxe sortzen ditu, dekuzte oso hor daudela irudi mordo bat, orduan irudi horiek erabiltzen dituzu liburu bat sortzeko. Orduan historiak idazterak orduan,
ba, ikaslien ikustu laguntzen diguela historia dio dazten ja marrazki batzuk bertan eukitzea, eta gero da aukera, hiru aukera desberdin daukaz, moztu bia, hiru aukera desberdin daukaz, bat liburu txikisa, poemak eta gero liburu ondisa. Bueno, bukatzen guteko, minutu baten, azaltzen jungo naiz, ba, 2013 ikasturtien, ikastolen elkarteko beste bi ikastolekin batea, Eki Digitalin sartu ginela, Eki Digital material gintza berri bazan, eta honekin ikasteko da irakasteko era berri bat etorri zan. Gure ikastoli beste bi ikastolekin batea, digitaleki eiteko apostu gintzun, orduan ba, formakuntza desberdinak eukin ginu zen, bai, Ekiberari buruz, eta baita ba, kompetentzia digital horiek gero klasean txertatzeko asmoz. Garbi eukien una da, hasiera batetiken, ba, aukeratzen un dispositibuek momentu oro prest eta operatibo emertzula gelan, eta hemen gainetiken bilute, lehenengo ikasturte hortan, horren ezaguna dizen eskola 2.0ko Toshiba Gorxe eralin egin, eta gero ba, Chromebook eta junginen, aipatzezkotan ba, abiadura, autonomia, konektibitatea, eramangarritasuna, prezesua behitu ginen gehien bat, eta amaitzeko azpiegitu aldetiken, leheno komentauteko virtualizazio sistema horrekin, ba, zare barnera, gure ikastola zare barnera sartzeko aukera dukagu Chromebookak erabiliz. Ba, hori, eskerrik asko emandako aukera batikan, eta...